Arizmendi ikastolako lehuko jatiak onak izan die. Gunea ikusterakoan espazioak politxak izan die, eta umeanak korrikan eta jolasien ikustean gustora egoten. Adaptazioa nire kasuen oso ona izan da. Tortzen ditzen goizeko 9:00etan, neskatiakin, eta gila da ni jartzen ditzela eskinatxo baten, eta umea bakarrik adaptatu dela. Aimarren aurkitzapena oso natural bizi dau. Gurasuak beti aukitzen ditugu bildur horrek, 24 ordu pasetan dago seme-alaba gurekin, eta berzela moldatuko dien egoera berri honetara. Eta gisa esan oso pozik ikusi dugu umia lehenengo momentutik, eta horrek gube asko tranquildu gau. Hasierako beldur horrek poliki-poliki kentzen joan gara, eta bera usten ginunean oso pozik geratzen zen, eta jasotzen ginunean oso pozik etortzen zen gure gana, eta horrek konfiantza transmitiru duzku. Familixan asko baloretan dugun beste gauza bat, ordutegi malgutasuna, azkenean seme-alabak usteko eta jasotzeko orduak gure bete beharrekin konpaginetako, ezinbestekoa. Bestalde zitzaie eta gurasuen arteko komunikazioa oso gertukoa izan da. Ikusten duzu umiengan daukien hurbiltasuna, eta hori familixai umia esterakoan emutentzu segurtasun handi bat. Eta Aimar pozik ikustean, gu oso lasai geratu gara.